laino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, hona hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, txitsi, jingle herri, bat gehiago zara. Jingle Kids. Gaizkile bila. Luzaro egon naiz etxe barruan sartuta. Hau epai sortea. Piztia berdearen aserrea. Txikle doktorea. Zer dugu? Ze modu zure abenturazko literaturaren astea. Zugabe aspertuta egon naiz, benetan. Bai? Uste nuen ez zinela inoiz aspertzen. Ba egia esan, lur jota egon gara denok. Begira bi horiei. Hei, txuli zara! Oi! Eta begira honi! Kaixo, Pantxo, aspaldiko! Eta hori izugarri poztuko da. Bikain geratu da. Adiskide, etorri nire erakusketara, ez ahaztu! Han izango naiz, lasai. Herri honetan ongile aspergarriak dira denak. Etorri nire erakusketara, ez ahaztu, bla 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 bla. Horrek ez zaitu aspertzen. Kaixo, Pantxo, etorri pastela jatera nahi duzunean. Masustazkoa? Zaude. Joan eta ostu pastela Mariani barregarria izango da. Ostu? Eskatu eskero eman egingo dit. Marian, eman pastel zati bat, mesedez. Bizitzamen aspergarria da. Ez da liburuetan bezalakoa. Baina zergatik izan behar du horrelakoa. Neukaterako ditut asperralditik. Nikola! Eraiki dezakezu robot gaizto bat? Benetako robot gaiztoa! Hondamendi erakiteko gauza! Txantxa zen, baina eraiki dezakezu? Saiatuko naiz, baina orain ezin dut. Laguntza robota eraikitzen ari naiz. Garrantzitsuagoa da. Bai, jakina, ulertu dut. Neukekin beharko dut dena beti bezala. Heldu da ordua azkenean, Pantxokerria aldatzeko ez ustean, lagunak ikaratzera ordoa aldean duela bere, lupadun kaskoa. Egin da! Ikaratu, badator Jingle Herriko rengo izkilea! Pantxo beltza! Ez, denek jakinko duten neu naizela. Bi beltza, bikaina! Oi! Lapurreta misterio txua! Astuna da, goizkina izatea! Zama astuna! Gainera, zuku makina ikaragarri astuna da.
Gaiztakeria handia izan da, ikaragarria! Zuku makina ostea ez da txantxa! Ez zuten ostu. Norbaitek nire etxeko ate hurrean utzi zuen. Mesede handia egin zidan, baina ez du agertu nahi. Nik uste dut badakidala norden. Nor! Printzesa armagarria nire eroia. Ba nik uste dut, fin izan zela. Hor dator, kaixo, eroia! Plan maltzurrako asmatu behar dut, nola edo ala! Badakit! Ez. Bueno, gero dena konponduko dut noski, baina lehenengo iskanbila sortuko dut. Istilua zirrara! Shhh! Nire oparia herriarentzat. Min hartu dut. Nire plan maltzurraren bigarren atala gauza eder bat ondatu. Pintura. Honek balioko dit. Tatsan! Ikusi alduzue hau. Zoragarria da. Koloreen kombinazio hau. Artea biluz-biluzik. Ez dakit hau nork egin duen, baina lehiakide gogorra daukat artearen munduan. Zer? Nor da beltzez jantzitako eroia? Amaitu da! Askatu egin behar dut nire genio maltzurra. Plan maltzurraren hirugarren atala. Ikara, izua, apokalipsia! Ulertuko duzue azkenean, eta ikuspegia aldatu. Agertoki hau guztia zuen pekien aurrean. Bueno, ikusiko duzue. Ea norden orain eroi misteriotsua. Tira, orain bai. Iepale! Tatsan! Hemen zaude! Heroi misteriotsua berriro etorri da bart. Begira, Loren jaialdia duela 2 aste izan zen, eta gertokia oraindik kendu gabe zegoen. Plaza guztia betetzen zuen, eta... Zer? Baina, Pantxo! Zergatik zaude zintzilik? Eta horrela jantzita, Zaitut ezagutzen, zoaz! Zer gertatu da? Zuzara beltzez jantzitako eroia. Ez nien naiz eroia. Lagunak! Eroi ez ezagun aurkitu dut! Baina ez asmatu norden! Pantxo da! Pantxo, demasa izan da! Pantxo, zergatik ez diguzu ezer esan? Nien naizelako eroia! Gaizkila naiz! Esklusiba daukat! Irribarre! Argazkirik ez mesedez! Zer bultzatu zaitu eroia izatera? Zer egin horretan jarraitzeko asmoa daukazu? Nik... Lagun, liburutegiko sagua zinela uste nuen, baina artearen ikuspegi berezia ere baduzula ohartu naiz. Egin dezagun erakusketa elkarrekin, Traban! Nahikoa da, nien naiz eroia! Izatez gaizkilea izan nahi nuen! Abentura apur bat ekarri nahi nuen herrira. Baina ez dute zer lortu. Hori ez da egia. Hau guztia zirraragarria izan da. Eta enigmatikoa. Zenbat buelta eman diodan buruari zuku makina nork ekarri ote zidan asmatu ezinik.
Benetan? Bai, jakina! Nire esian egin zenuen improvisazioa bikaina izan zen. Benetako maisulana! Bueno, horrela bada, jarraitu egingo dut. Ez geldi! Neu naiz Jingle Herrian gertatzen diren abenturen arduraduna. Gainerako gaizkileek oporrak dauzkate.